Beti esaten da naturan ez dagoela isiltasunik. Beti entzuten dela piztiaren bat edo besterik ezean ostuen igurtzia. Baina Hondarribiako soroetan nahi duenak Mikel Errazkinen Txilibitua entzun dezake. 2008an zendu zen hondarribiar musikari bikaina, baina bere musikak irauten du. Buruan idea pila bat zituen mutil bat zen, oso argi zuena, ez dut esango noraino iritsi nahi zuen, baina bai urruti iritsi nahi zuela, zerbait egin nahi zuela oso argi zuen mutil bat zen. Nik uste beak, guri behintzat beak gertziu, beha zen bertan bera etzun ezer usten. Beti norbaitek izan behar du lider. Berak argi zeukan bizitzan zer nahi zuen, aurrean musikaz bizi nahi zuen. Igande bat geratu ginen ensaiatzeko, denak azaldu ziren eta Mikel falta. Etzen oso arrarua. Mikel falta, itxoingo dugu, 5 minutu, 10 minutu, Mikel etzetorren, eta Gorka eta Hurbil joan ziren bere etxera, 2 pisutako etxe batean bizi ziren, Mikele ganbaran zeukan logela, ganbara hilo, eta antzegon oian esnatuta, baina derrame bat izan zuen, ezin zuen mugitu, ezin zuen hitzik egin, eta ez dakigu zenbat denbora zeraman bertan. Eramaten duzun gauza bada, horrela da, hala izan da, berak ere ondo hartu zuen, jarraitu zuen taldearekin kontaktuan egoten, jarraitu zuen kantak egiten eta nolabait taldearen parte izaten, eta bueno, beste lan bat topatu behar esan zuen talde barruan, baina jarraitu zuen, eta hala izan zen sorotan belek iraundu zuen urte guztietan zehar. Mikel izan da pertsona bat oso pasadeizkionak eta gero beti tentzan, beti altxatu eta, bueno, baikorra eta beti aurrea. Musikarekin aurrera jo nahi zuen, horrekin diskak egin, hortaz bizi, eta lortu zuen hala nola beti aurrera jotzea. Eta bere amets hori musikarekin aurrera jarraitzeko amets horrekin beti aurrera segitzea. Mikel beti, igual gu minon sakonagoa izan zen letraketa egiteko garaian, igual pentsatzen du bestia minon eta horrek badaka bai beste... Bizitzan bere eukizun zailtasunekin eta pixka bat horri buruz uste dut hitz egin nahi zuela berak. Gaia bat edango nuke, baina medikoa galera zirik. Itxasoaren zabelean bizi nahiko nuke. Zinzinatiko rola, bizitzak gartzela da, tabernon preso gaude. Eta bai zen, gure estiloa agerki definitzen zuen garai hortan behintzat, abestia, Zinzinatiko folk and roll. Bai, eta baita abesti oso alaia zen, bai. Eta horregatik ere, eukizun bigarren diskoan, beak eukizun agian protagonismorik handiena, handienetarikoa bintzat. Beti esaten da naturan ez dagoela.